Gaueko ordu 2:29 pronostikoak betez 22-19 irabazi diete Zabalak eta Iztuetak Elordi eta Landari Bastidan jokatutako Masters nagusiko laugarren jardunaldiko lehen norgehiagokan. Gogoratuko dugu Unai Landak Jon Mari Ezkurrenaren ordez jokatu duela gaur, izan ere atzo Mari Ezkurrenari kaioa atera zitzaion eta horren ondorioz denbora batez kantxetatik kanpo egon beharko du Berriozarko atzelariak eta horregatik atzo finala irabazi ondoren, beserieko finala irabazi ondoren gaur Unai Landak Masterseko konpromezua eduki du eta ez nola nahiko konpromezua gainera Zabala Iztueta bezalako bikote sendo baten aurka neurtu behar izan baitituzte indarrak Zabala eta Landa, izan dira hain zuzen ere atzo jokatuta iritsi diren bi pilotariak, Landak irabaztea lortu zuen, Zabalak baita ere, naiz eta Zabalaren kasuan norgehiagokak zorigaiztoko amaiera izan zuen, baina bi bikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira batetik, Elordik eta Mari Ezkurrenak aurrekoan irabazi egin zieten Altuna eta Imazi Oiartzunen erraz, eta aldiz Zabalak eta Iztuetak galdu egin zuten Lizarran Larrazabal eta Zabaletaren aurka. Da ere gogoratuko dugu Zabalak norgehiagoka hori ez zuela jokatzerik izan, sukarra zuela eta. Partida hasieran gorriak hobeto sartu dira, Landa atzean egurrean hasi da, gehienetan Martxel Iztu eta 10. kuadro inguru horretan eduki du, baina ikusi da Martxel ere fresko zegoela, pilota oso ongi kentzen zuen, frontisa bikain baliatzen zuen, erraz ibiltzen zen kantxan oroar, eta partidaren irakurketa egokia egin duena Aitor Elordi izan da. Etzen erreza, Elordirentzat, orain arte Mari Ezkurrenarekin haizea alde duela ibili da oroar, Landa ere jotzailea da, baina ez ditu noski Mari Ezkurrena kainako desberdintasunak markatzen, eta ez da Mari Ezkurrena bezain erraz ibiltzen kantxan aurrera eta atzera joaterakoan, naiz eta pilotari oso arina den, eta hor Elordik ikusi du bere parte hartzea funtsezkoa zela, eta horregatik partidari hasiera bikaina eman dio, 8 eta 4 aurreratu dira gorriak, eta hasiera ipagarri eman diote. Javi Zabala jokoan ezin sartu ikusi dugu, saiatzen zen, Elordi alde batera eta bestera nahaste, baina oro harretzuen defentsara asko behartzen, eta hasiera horretan gorriek hasiera bikaina eman diote. Hala ere, lehen etenaldira gorriak iritsi dira aurretik, bai 12 eta 10, baina urdinak oso hurbil izan dituzte, pixkanaka Iztu eta atzean dominatzen hasi da, eta hortikan 10 zuzenean 18 tantoraino joan dira. Hor jada Landa nekatu da, normala da, atzo partida gogorra jokatu zuten, nahiz eta etzen luzea izan, eta atzotik gaurra freskotasuna ez da berdina izaten, eta hori bigarren zatian nabaritu da, eta hori Elordiri ere nabaritu zaio esan dugu hasieran bai, pilota batzuk ere galdu ditu, egia da Elordik, hori ez du aipatu, baina galdu ditu, eta bigarren zatian ez du hain parte hartzaile ikusi, pilota gehiago galdu du eta Zabala sartu da jokoan, 6. pilota hori atera dute, eta Zabalak jokoan sartzeko aukera izan du, horregatik gehiago nahasi du jokoa, eta Elordik defentsan ikeragarri sufritu du, eta tarte ederra ireki dute 18 eta 12 aipatu dugun moduan. Hala ere, dena erabakita zegoela zirudienean, 21 eta 15, pentsa, jarri dira aurretik, baina Elordik eta Landak ez dute etxi, eta azken zati horretan Iztu eta berriro ere atzean izan dute, baina Martxelek oso ongi erantzun dio, egia da Landak pare bat pilotak eder jo dituela eta Elordik tanto honen bat edo beste ere egin duela, baina azkenerako ez dute sustekorako tarterik utzi, eta 22 eta 19 irabazi dute Zabalak eta Iztuetak aipatu moduan garaipen garrantzitsua Zabala eta Iztuetarentzat, 4 partida dituzte jokatuak eta 4tik 3 irabazita, beraz balantze oso ona da Logroñoko aurrelariaren zat eta Tolosako atzelariaren zat, eta orain
aurrera begira ere bikote sendoa osatu dezakete. Ikusiko duea Zabala hurrengo jardunaldietara nola heltzen den, izan ere hor eskuetako arazoekin ere badabil, orain beste bi partida geratzen zaizkio okerrezpanago bihar eta etzi jokatzeko, beraz ikusiko dugu ea zer moduz moldatzen den Logroñoko aurrelaria, eta hurrengo partidarako heltzen bada, ikusi da Zabalak eta Iztuetak, elkarrekin jarri zituztenean Dario eta Iztueta jada ahalik eragarriko bikotea zen, eta Zabalarengatik Dario ezinbestean aldatu behar izan zutenean, berdina ari da izaten, ez? Oso bikote sendoa osatzen dute, atzean Martxelek eman egiten dio, aurrean Zabalak erritmoa ezartzeko aparteko gaitasuna dauka, eta Elordik eta Landak nik uste denboratxo batez elkarrekin aritu beharko dutela. Hori bikote interesgarria izango da, batez ere ikusiko dugu Unai Landak zenolako garapena duen, orain Masters nagusi honetan eman dioten aukera honetan, ongibidean, eta espero dugu ala izatea bera izango da Jon Mari Ezkurrena ordezkatuko duen atzelaria, eta beraz beretzako aukera bikaina oraindik ere jardunaldi batzuk geratzen dira. Masterseko lehen fase hau amaitzeko, gainera 2 puntu dituzte, Elordi eta Mari Ezkurrena bikoteak, eta beste zenbait partidetan ere favorito izan daitezkeela iruditzen zait. Beraz, ea ze erakusten duen Unai Landak hurrengo partidetan, ziur aski, aipatu moduan dena ondo bidean bada, berak jokatuko baititu. Gogoratu beraz, Zabalak eta Iztuetako 22, Elordik eta Landak 19 Bastidan.